Arratsaldeon guztioi, orduak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Espainiako inbestidura akordioa izpide. Jordi Turull, Junts per Kataluniako idazkari nagusiak eta Santos Cerdán PSOEren antolakuntza idazkariak sinatutako itunak amnistia legeari buruzko oinarriak ere jasotzen ditu. Horren bestez, berriro Espainiako gobernuko presidente izendatua izateko moduan da Pedro Sánchez. Datorren astean, azoraren 15 eta 16 dira egitekoak haren inbestidura saioan. Eldiario.esek iturri parlamentarioak aipatuz kalderatu duenez. El acuerdo no es un acuerdo de investidura, es un acuerdo de legislatura entre dos partidos como es el Partido Socialista y Junts per Catalunya. Hemos hablado de dar estabilidad a la legislatura de 4 años. La ley de amnistía está acordada. La ley de amnistía la tienen que ver el resto de grupos políticos y por eso no presentamos ahora la ley de amnistía. Estamos presentando el acuerdo político, anunciando que tenemos acuerdo político y acuerdo con la ley de amnistía. Ara mateix no tenim res més a celebrar que la posada en marxa d'un procés de negociació com el que hem reclamat al sistema polític espanyol, jo personalment, des de fa més de 6 anys, assumint que això en si mateix no és la resolució a res. Avui, per tant, no va d'aixecar expectatives i menys atesa la gran desconfiança que ens tenim i l'experiència històrica amb els compromisos a què s'ha arribat en el passat. PSOEk idazkari nagusi Pedro Sánchezi EAJaren baietza soilik falta zitzaion gehiengo parlamentarioa eskuratzeko Espainiako gobernu buru izateko eta sozialistek eta jeltzaleek gaur lortu dute akordio hori. EAJko 5 diputatuek jarduneko gobernuko presidentaren hautagaitzan babestuko dute. Horiek hala, Sánchezek lehen bozketan lortuko luke beharrezko gehiengo osoa PSOEren eta Sumarren botoez gain Euskal Herriko Kataluniako eta Galiziako alderdi abertzaleenak zein koalizion kanariarena ere ziurtatu baititu. Sánchezen inbesturaren aldeko blokera batzen ia azkenak izan dira jeltzaleak, koalizion kanariak soilik iragarri baitu bere babesa beranduago. Euskal Herria Bildu izan zen Sánchezen aldeko botoa baieztatu zuen lehena. Koalizio Subiranistako koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik eman zuen erabakiaren berri, argudiatuta legealdia oso importantea izango dela Euskal Herriarentzat. Akordio hau ona da Euskadirentzat, ona. Egungo autogobernuan aurrera egiteko pauso argia ematen delako eta etorkizuneko autogobernua betetzeko pausu sendoak ematen direlako. Hori dena aurre ikusten da urte biko epe barruan prozeso bietarako. Bermatu egiten da pendiente dauden eskuduntzak, negoziatzea eta transferitzea. Eta etorkizunari dagokionez, parte biok adostu dugu negoziatuko dugula Euskadiren nazio aitortzaz, euskal eskuduntzak babestu beharraz, eta aldebikotasuna eta forotasunaren berme sistemaz. Legislatura honetarako bidea ematen baldin bada, plurinazionalitatea eta arazo nazionalak eta aitortza nazionalak mahai gainean egongo dira. Gaizlatuta berriz kongresua zein senatua zabiltzala bada bestelako berririk. Errezek Euskal Herria Bilduk benegak konpromisek gero hauek eta Eivisa Formenterak egitasmo bateratu bat aurkeztu duten goiz honetan Espainiako senatuan hizkuntza gutxituetan hitz egin ahal izateko araudia aldatzea galdetzeko. Alderdiek Espainiako ordezkari publikoek estatuko hizkuntza ofizial guztietan lan parlamentarioa egiteko duten eskubidea behin betiko lortu nahi duten, baita herritarrek aukeratzen duten hizkuntzan hartatuak izateko eskubidea izan dezaten ere. Proposamenean senatariek osoko bilkuretan, batzordetan eta
eta legebiltzarreko jarduera guztean edozein hizkuntza ofizialetan esku hartu ahal izatea jaso dute. Bestalde, Espainiako gobernuan edozein hizkuntzatan interpelatzeko eskubidea lortu nahi dute eta idatzizko galderak eta horien erantzunak ere bai eskatu dutena lortzeko Espainiako Senatuaren araudia aldatzea ezinbesteko balitzateke eta eskariak ikusita araudiko 12 artikulu aldatu beharko lirateke. Hala, Sara Bailak errezteko senatariaren ustez, PPek bi aukera baino ez ditu egin duten proposamenaren aurrean bere gehiengoarekin senatuan hizkuntza ofizialak errespetatzea edo Voxen alde agertzea eta Espainiako konstituzioak jasotzen duen aberastasun linguistikoa mespresatzea. Memoriaren egunaren harira hainbat kontzentrazio eta topaketa jaso dira gaur ostiralarekin. Eusko Legebiltzarra goizeko 10etan geratu da aurreko urteetan bezala eta su ontzi bat piztu dute gauerdiko iparrorratza biktimen omenezko eskulturaren ondoan. Eusko Legebiltzarreko ordezkaritza batu da bertan Bakartxo Tejeria, Legebiltzarreko presidentea eta Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria buru 2 minutuko isilunea egin dutelarik. Lore eskaintza bat egin duten eta agurrionak eta Andreak kantarekin amaitu da ekitaldia. PP, Ciudadanos eta Voxeko ordezkariak ez dute parte hartu, biktima guztiak parekatzen dituztela argudiatuta. EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkideek egin dute beraz isilunean. Hala, legebiltzarreko kanpoko ateak zabalik egongo dira, egun osoan zehar herritarrek lore eskaintzan parte hartu ahal izan dezaten. Bada ordu erdi bat lehenago egin du elkarretaratzea Etxeratek Gasteizen gogoan hartu dituzte Euskal presoen kontrako sakabanak eta politikaren ondorioz Espainia eta Frantziako espetxetara egindako biraietan hil diren 16 senide eta hurbileko. Bertan adierazi dutenez, Etxeratek aktibo izaten jarraitu nahi du bizikidetzaren eta memoria inklusiboaren eraikuntzan, baina memoria kolektibo ofizialak oraindik ez ditu aintzat hartzen presoei eta haien ingurukoei 3 hamarkada luzetan erantsitako zigorraren bidegabekeria jasan zutena gehitu dute dispertsioa eta urrunketa politika diseinatu eta 3 hamarkada luzeetan mantendu dutenek mina eta sufrimendua sortuko zituela jakinda egin zutela. Etxerat elkarteak dispertsioak presoen familiengan eragindako sufrimendua aintzat hartzea eta biktimen aitortza aldarrikatu du memoriaren egunean. Eusko Legebiltzarrearen aurrean egindako elkarretaratzean, Etxeratek bizikidetza eta memoria inklusiboaren eraikuntzan eragile aktiboa izan nahi duela baieztatu du. Zentzu horretan, memoria kolektibo ofizialean sakabanaketaren biktimak ere aitortuak izatea aldarrikatu du. Motivazio politikoko indarkeria egoeran giza eskubideen urraketak jasan dituzten biktimen erreparaziorako legea horretarako tresna egokitzat hartuz. Memoria kolektibo ofizialak oraindik ez ditu aintzat hartzen presoei eta haien ingurukoei 3 hamarkada luzeetan erantsitako zigorraren bidegabekeria jasan zutenak. Dispertsioa eta urrunketa politika diseinatu eta 3 hamarkada luzeetan mantendu dutenek mina eta sufrimendua sortuko zituela jakinda egin zuten. Gure ustez, motivazio politikoko indarkeria egoeran giza eskubideen urraketak jasan dituzten biktimei aitortza eta erreparazioa ematen dituen 12/2016 legeak
testuingurua esartzen du. Etxerat elkarteak, Espainiar eta Frantziako estatuetako espetxeetara egindako bidaietan hildako 16 presoen senide eta lagunak gogorarazi ditu gaurkoan. EH Bildu koalizioaren talde parlamentuariaren kideek ere oroimenean hartu dute parte, lore eskaintza baten bitartez. Testu inguruan Santi Brugart eta Josu Muguruza Herri Batasuneko ordezkari politikoak tiro zil zituzten egunaren atarian, azaroaren 18an manifestazio nazionala egingo du Euskal Herria Bilduk. Laura Aznal, EH Bilduk Nafarroan parlamentuan duen bozeramaileak azaroaren 18an Bilboko karrikak hartzeko deia egin du. Lurraldetasuna ardatz izanen duen manifestazioan. Izan ere, lurraldetasunari buruzko eztabaida zabaldu nahi du EH Bilduk Espainiako estatuan. Aznalen alderdiak nazioa gara lelopean deitu du mobilizazioa, eta bertan parte hartzeko deia egin du. Haren ustez, berezia eta zirraragarria den testu inguru politikoan. Lurraldetasun auzia ireki behar da eta gure herrian prest egon behar dugu horretarako. Egun hauetan, eskuinak eta eskuin muturrak atzera egiteko arriskua gogoratzen diguten bitartean, oso garrantzitsua da azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzea. Bere eskubideak aldarrikatzen dituen nazio bat garela erakusteko. Gainera, manifestazioaren egunean Euskal Herria nazio solidarioa garela erakutsi nahi du eta Palestinar herriarekin elkartasuna adierazi. Memoriarako tartea ere izanen du Bilboko aldarriak, eta hildo horretan Josu Muguruza eta Santi Brugart estatu terrorismoak erail zituen 2 militante politikoak gogoratuko dituzte. Aldiz, sortu manifestaziora deitu du azaroaren 20ako Bilbon herria aurrera lelopean Santi Brugart eta Josu Muguruza Herri Batasuneko ordezkari politikoak tiro zil zituztela gogoratzeko eta salatzeko ez direla argitu egiletzaren ardurak eta Espainiako estatuak ez dituela biktima gisa ez aitortu ez erreparatu. Manifestazioa Arriagatik irtengo da arratsaldeko 7:00. Santi eta Josu hil zituzten bai, baina euren gorputzetan sartutako balek ez zuten herri honen askatasun grina geldiaraztea lortu. Eurek amesten zuten herria, inoiz baino biziagoa den errealitatea da gaur egun. Egunotan ikusten ari gara, bai Madrilen eta estatuan oroar, ultraeskuinaren oldarraldia. Eta argik islatzen du horrek 78ko erregimena krisi sakonean dagoela. Eta aldiz, Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokak aurrera urratz etengabeak ematen ari gara. Estatuko gainontzeko nazio zapalduekin batera. Euskal Herria bizirik dago, bere nazio aitortza aldarrikatzen duen herria da. Zerbitzu publiko eta bizitza duinen alde borrokatzen dena. Euskararen kontrako oldarraldiaren aurrean altzatzen dakiena. Palestinaren kontrako genozidioa salatzeko mobilizatzen dena. Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidente izendatzeko azaroaren 15 eta 16an egin beharra duten inbestidura saioa Espainiako Kongresuan hortik aurrera. Atzerako kontua hasiko da Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetara deitzeko. Badago zen giro horren itzal luzean abiatu ziren atzo, Jaurlaritzako aurrekontuen negoziazioak Pedro Azpiazu, Ogasun Sailburuaren eta oposizioko alderdien artean. Jaurlaritzak aurkeztu dizkigun aurrekontuak Azpiazu sailburuak berak onartuta aurrekontu kontinuista batzuk dira, autokritika minimorik jasotzen ez duten aurrekontuak dira, eta finean planteatzen digutena da, diru pixka bat gehiagorekin berdina egiten jarraitzea, ez? Hauek ez direla nahikoak, ez dira gai dauzkagun erronkei erantzun behar bezalako emateko.
Gauzakala Elkarrekin Podemosuk gaur aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzaren proiektua hobetzeko proposamenak Bilboko egoitzan egindako prentsaurrekoan, Erne. Negoziatzeko plataforma honetan planteatzen duguna da partidak lekuz aldatzea, hain zuzen 372 milioi euro lekuz aldatzea. Eta honekin zer nahi dugu, zertarako, lehenik eta behin zerbitzu publikoak indartzeko. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza, berdintasuna, ingurunea eta euskera. Hau dira gai estrategikoak zintzutan interes berezi bat eta azpimarra berezi bat jartzen dugun negoziaziorako. Euskadin eskola publikoa indartu egin behar da. Gure abia puntua da eskola publikorik gabeko herririk ez. Tolosaldeko Asunzio klinika pribatua publifikatzea eskatzen dugu eta Durangalderako ospitale publiko berri bat eraikitzea eskatzen dugu. Beraz, hemen, osasunari dagokionez, guk esaten dioguna da, osasun zentroak medikorik gabe ez, eta Euskadiko eskualdeak ospital publiko gabe ez. Etxe bizitzari. Osasun publikoaren aldeko plataformek mobilizazioak antolatu dituzte Bilbo, Donostia eta Gasteizen larunbat honetan. Osasun publikoa aurrera plataformak Osakidetzako arduradunen arduragabekeria salatu du zerbitzuan egindako murrizketak eta privatizazioak gogoraraziz. Osasun zerbitzu publikoaren kalitatea hobetzea aldarrikatzeko manifestazioak burutuko dituzte larunbatean azaroaren 11an. Bilbon eta Gasteizen goizeko 12etan izango dira eta Donostian arratsaldeko 5etan. Eskakizunen artean langileen baldintzak hobetzea, landa eremuan zerbitzua bermatzea edota privatizazioa gelditzea. Kudeak eta pribatua baimentzen duen 15/87 legea indargabetzea. Itxaron zerrendak itunekin, aparteko orduekin edo klinika pribatuekin ez murriztea. Beharrezkoa da kudeak eta demokratizatzea maila guztietan herritarren partaidetzarako eta kontrolerako egitura sortuz. Azkenik, herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar dira osasun zerbitzuetarako sarbidean. Osasun publika aurrera plataformarekin batera, 75 eragile, auzo elkarte eta sindikatu atxiki dira larunbateko manifestaziora. Bada Arabako esiaren langileek Osakidetzaren kudeaketa absolutista salatu dute goiz honetan lurraldearen osasun sisteman egindako aldaketak elkarrizketa sozialik gabe egin izatea leporatu, zerbitzuaren kalitatea eta langileen baldintzak okerrera egin dutela baieztatu dute eta osasun publikoa aurrera plataformak biharko antolatutako manifestazioekin bat egin dute. Osasun sistemaren langileek Osakidetzak Arabako esian egindako aldaketa sakonek aurrezpen ekonomikoa baino ez dutela bilatzen salatu dute. Osakidetzaren jarrera absolutistatzat hartzen dute. Aldaketa horiek elkarrizketa sozialik gabe egin direla baieztatuz. Zerbitzuetan murrizketak egiten ari direla salatu dute Arabako esiaren sindikatuek. Kalitatea okerrera egin duela azalduz. Egon beharreko mailatik urruti egoteaz gain, etenik gabeko erasoak eta murrizketak jasaten ari da Arabako osasun publikoa. Horren adibide dira lehen mailako arretaren gutxinaka egiten ari den apurketa, historian dagoen landa eremuko arretaren bazterketa, eta itxaron zerrendei aurre egiteko egiten ari den zentro pribatuetarako bideratzea. Eta guzti hauek kudeak eta privatizatzaile baten ondorio eta jatorri baino ez dira. Era berean, langileen baldintzak ere prekarizatu direla salatu dute. Jasanezinak eta inposatutakoak diren lankarteldegiak pairatzen ari dira Araba esiko langileak. Osakidetzako langileen enpleguaren kalitatean eragin ezezkor zuzena du. Arreta zerbitzuen nahikotasun arriskuan jartzen du eta prekaritatearen sakontzen du. Guzti hau, pertsonal sanitarioaren eta ez-sanitarioaren borondatezkotasuna estutzen jarraitzen du. Biztanleriaren osasun beharrak errentagarritasuna lortzeko tresna bihurtu dela baieztatu dute. Eta osasun publiko aurrera azaroaren 11an Bilbo, Donostia eta Gasteizen manifestazioak egiteko deialdearekin bat egin dute.
Aldiz, Nafarroako gobernuak eta osasun departamentuak osasun bideko langileekin akordio bat sinatu zuten urte hasierako greben ostean. Gehiegizko lan kargak, esklusiotasuna eta osasun bidean lanbide karrera garatzea ziren adosturiko 3 puntu nagusiak, bata gaur LAB sindikatuak salatu du akordio horietan onartutakoa ez dela betetzen ari. Urte hasieran osasunbideko langileek deitutako grebatik eratorritako akordioak betetzeko eskatu dio LAB sindikatuak Nafarroako gobernuari. Sinatutako konpromezuak lehenbailen eta berme guztiekin bete ditzan eskatu diote osasun departamentuari eta Nafarroako gobernuari. LAB sindikatuak elkartaratze hau egin du gaur Nafar gobernuari eta osasun departamentuari exigitzeko bete dezala lehenbailen eta berme guztiekin aurtengo grebaren ondoren sinatutako akordioa. Akordioaren 3 puntuetan jarri nahi dugu arreta. Esklusibotasuna, lanbide karrera eta gehiegizko lan kargak aztertzeko taldeak. Sindikatu abertzalearen hitzetan, hori delako osasun sistema publikoa blindatu eta hobetzeko bermerik onena. Gehiegizko lankargak, esklusibotasuna eta osasunbidean lankide karrera garatzeko akordioa dira, sindikatuaren hitzetan grebatik eratorritako akordioan garatu gabe geratzen diren 3 puntu nagusiak. LABek koherentzia eskatzen die Nafarroako gobernuari eta osasun departamentuari, eta haien mobilizaziorako prestutasuna adierazi dute, akordioak ez betetzen jarraitzekotan. Eta urruti Juan Gabelan arloko gaiekin jarraiki Siemens Gamesaren etorkizunak beltz jarraitzen du. Oraindik gaurkoan Garbiñe Espejo, Comisiones Obreras Sindikatuaren Industria Federazioko arduraduna izan da, egoera honen inguruan mintzatu dena entzun. Siemens Gamesaren egoeraren inguruan ez jakintasunak nagusi izaten jarraitzen du. Comisiones Obrerasek ospatu duen Industria Federazioko batzarra aitzaki hartuta, haren arduradun nagusia den Garbiñe Espejok adierazpenak egin ditu enpresa alemanaren egoeraren inguruan. Berriro ere, enpresaren aldetik dagoen informazio falta agerian utzi nahi izan du. Egie da ondino mai gainean ez deko gule ze pretentzio deko zen kasuntan enpresan, Siemens Gamesan, urrengo gunetan okingo dugu hori batzarra, bai amendik esaten dutxegu Siemens Gamesari sindikatua, Comisiones Obrerasek aurrean egongo gara, guretzako garrantzitsuna beti da enpleoa, da hori enpleoaren inguruan hori energiaren produkzioa hemen gelditzea eta ez beste leku batera eroatea. Azpimarratu nahi izan du gainera, trantsizio ekologikoaren bidean, hain garrantzizkoak diren energia berriztagarrien aldeko apustua, mai gainean egonda, Siemens Gamesaren egoera ulergaitza dela. Gainera, Europar Batasunetik energia berriztagarrien sektorearentzat onartu diren diru laguntzak enpleguarekin lotzea ezinbestekoa dela adierazi nahi izan du. Gogoratu behar dugu, Siemens Gamesaren egoera ekonomikoak kolokan jartzen dituela Nafarroan enpresak dituen 1.800 lanpostuak. Hainbat egunez mahai gainean egon da Gazan eten humanitarioak egiteko ideia eta azkenan atzo iritsi zen erabakia. Ameriketako Estatu Batuetako Segurtasun Kontseiluko bozeramaileak iragarri du Israelek onartu egin duela Gaza iparraldean egunan 4 orduko eten humanitarioak egitea. Haren arabera, eten horiek abian jarri baino 3 ordu lehenago abisua emango zaie gazatarrei. Eten humanitario horietan Israelek ez ezingo lioke eraso egin Gaza iparraldeari.
Gurera bueltan da, Lurrama Biarritzeko irati aretoan gaurtik igandera ospatuko da laborarien azoka garrantzitsua. Jakinarazi dute 2023ko edizioan emazte laborariak argitan gaiaren inguruan lanean arituko direla eta horretarako egitarau zabala antolatu dute. Gogoratu gainera igandean saio berezia eskainiko dugula Lurramatik zuzenean Kanalduderekin batera ez galdu. 3 egunez igandera bitartean Lurrama azokak hartuko du Biarritzeko irati aretoa. 18. edizioa da aurtengoa eta emakumezko laborariak izango ditu protagonista. Emakumezko laborariei ikusgarritasuna eman nahi diete eta haien erronkak baita problematikak ere plaza erdira ekarri nahi dituzte. Bestalde Morganodi Bia kanpesinako koordinatzaile nagusia izango da aurtengo azokako amabitxia. Bera baratze zaina da Morbianen Frantzian eta duela 10 urte baino gehiagotik Laborantza Konfederazio Sindikatuko kide da. Emazteen komisioan ere aritu da luze. Ostera urteroko gisara urten ere Lurramak eskualde gonbite izango du. 2023an Frantzia ekialdeko Frantxe Komte eskualde izango da. Egitarauari dagokionez 3 egunetarako agenda borobila antolatu dute. Hoi bezala laborariek animaliak eta eure produktuak eramango dituzte irati aretora, eta bisitari mordoska espero dira 18. edizio honetan ere bai. Azoka postu ez gain emakumeak eta nekazaritza erdigunan jarrita gaia jorratzeko hainbat ekitali izango dira. Besteak beste liburu aurkezpen bat filma proiekzioak eztabaidak eta hitzaldiak prestatu dituzte. Eta 11 telebista ere bertan izango da. Iganden goizeko 11:30 12:30 saio berezi eskainiko dugu Kanalduderekin elkarlanean, Biarritzeko irate aretotik zuzenean. Lurramaz arituko gara baina emakume laborariak izango ditugu lehen lerroan, bai bertaratuko diren gonbidatuei dagokienez zein landuko diren erreportajeetan. Emakume nekazariak proiektu ezberdinak Euskal Herri Zabaleko egoera eta gehiago izango ditugu izpide. Beraz piztu 11 eta bat egin Lurramarekin, laborantza herriko eta iraukorraren azokarekin. Eta honekin bukatu baino lehen kulturarlora salto euskarazko ikus entzunezkoetan badugu berririk zinema euskaraz programaren eskutik Doraemon Nobitaren dinosauro berria filma estrainatuko da gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat aretotan. Hala, publiko orokorrari bideratua dagoen film japoniarra euskarara bikoiztuta ikusi ahal izango dugu dagoeneko programa honen aurtengo 9. filma izanik ez galdu. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara badakizue gurean gaur jasotako denak eta askoz gehiago 11.eus atarian topa ditzazkezuen asteburu ona izan.